26 urte ditu, Zumarragarra da. Eta bera da, Asier Oliveira. Eta berekin gorriz arituko dana, atzelari lanetan ibiliko dana, Urretxuarra da. 29 urte ditu, eta bera da, Iñaki Cruz. Zumarragarra da, 21 urte ditu, eta bera da, Jon Urzelai. Eta bera atzelaria, urdinen baita ere, Urretxuarra da. 24 urte ditu, bera da, Markel Babarro. Omenaldi bat egin dugulako, eta omenaldia 1993